Zaiar zorionak lehenengo etapan garaile, errojupekoak onak direla zuretzat demostratu duzu beste ere, 10 egunetan 2 aldiz irabazita errojupeko bat, gaurko Gipuzkoako itzulean lehenengo etapa irabazita, baina egia da datorrena oso gogorra izango dela eta erronka handia izango dela zuretzat mailota mantentzea, ez? Ba, dudik gabe, azkenean distantzia hau pistako oso distantziantzekoa zen, eta persekoan ni pistan ondo moldatzenaz, eta egun hau markatutzen akan. Eta bai, dudik gabe mendi asko dago itzuli honetan, eta egun ez egun jungo naz, binon zai izango aguantatzea. 2 kilometroko erlojupeko hau, esate duzun bezala, jazarpen proba bezalako proba bat zen, baina maila gogor batekin, nolakoa izan dira 2 kilometro horiek oso agondikoak, imaginatzeet, 2 minututik jetxi baitzea, nola joan da, nola mandeiatu duzu erlojupeko osoa? Ba, erlojupeko zaila zen, bide erdian malda bazakan, eta gero jetxiera azkar bat, eta pixkat itxua zena. Eta, 3 puntu zitu nola oso importanteak, hasierako januan velozia azkar hartzea, repetxoan regulatu eta goiko falso jano beraka hortan bizikleta azkar lantzatzea ez. Eta agonia utxe izan da, baina, guztagunaz. Zorian, Mila esker.